Bueno, kaixo, arratsaldeon danori. Bueno, beste egun bat gehiago hemen gauz. Yoga apurtxo bat egiteko. Bueno, lehenengo eskerrik asko bihotz-bihotzez, zuzenian jarraiketan duzuen hori. Badakitez, esfortzu badala bai igual. Ordu honetarako etortea. Eta gaurko saioan gustauko esaten konektaikia ura elementuakin, bale? Orduan, ura elementuan kualidadiak egin edo pentsaiken bu, geixen bat interes haukonostain edo kualidadiak izango zian adaptabilidadia. Urak dakon gaitasun hori leku danetatik sartzeko eta adaptaileko, bidian tokaitxakon hori pasaiteko. Eta, mugimendua, da zerbait dauela mugimendu konstantian. Orduan, mugimendu apurtxo bat sartuko praktikan bebai. Gure gorputz fizikoan ura elementua bigarren txakriakin konektaen da, geixen gure pelbis inguru horrekin eta mokorrakin. Orduan, mugimendua geixen bat hemendik hasiko da, nahiz eta, gure apurra du bai mugimendua esteria danian ziar praktika, eta apurrat mugimendu lineal horretatik urten, bebai. Así que, egongo da hemen olako momentu maten mugimendua. Zela jarraiketan du. Eta, arnazketa moduan, pranayama teknika moduan edo, dau arnazketa bat guztazio nahiten dana urakin, eta da uiai arnazketia, dakola ezaguna dela ozeanuan arnazketa moduan, bale? Orduan, hasiko gara gure praktikia arnazketa hori lehenengo ikasten eta praktikaiten, bai? Eta gero izango zen ideia, poliki arnazketa gure praktikan aplikaiten fatea, bale? Orduan, da arnazketa bat soinutxo bat atarako dauena, itxasua edo latu bat apurketan danean moko soinu hori atarako dauena, eta soinu hori urteten da gure estarrikik, glotis horretatik edo, akzinua hemen dago, bai? Orduan, hasiko gara agua zabalik, eta beti izaten da imaginaiteko espilutxo bat dakotzuela, eta arnazia beti hartuko sudurretik, aldala, aldozuen rekorrido geixen iten, ideia da bebai gure arnazketak lusaketia, apurtxo bat dosifikaitea, eta orduan hartuko arnazia sudurretik, eta gero agotik botako suabe, nire espilutxo hori lurrunduko nebe moan, eta orduan urtetan da estarrikik soinutxo bat, dala lurrunketako erabiltzen dutena. Orduan, ingu bi edo 3 aldiz, itxi begixak, hartu arnazia sudurretik, eta botaten suabe bota agotik, eta lurrundu zuen espilutxu hori, berotasuna ataraten. Gure estarrixa ingo zan moan, hor kontraio apurtxo bat, berriz. Da, edo esango neben moan, hatxea. Azkena. Soltau eskua, begixak zabaldu, itxi bozue, nila automatikoki izten dut, Eta orduan gustauko esaten ikia berdina, baina agua itxikia dau. Orduan, ni gurot produziu lurruna iteko iten duten gesto hori, agua itxika, sudurretik botaten arnazia. Baina soinutxo bat atarako nehen moan ez tarritik. Orduan da arnazia hartu, eta imaginau lurrun hori, eta orduan lagunketan dozte exhalazioa lusaketan, eta nire arnazia dosifikaiten. Orduan, botaten duzuen bakoitzean, imaginau soinutxo hori, ataraten estarriek, eta bestela probauzekei agua zabalik, bebai.
Bintzet lehenengo minutu honetan. Orduan, topa zuen postura komodua eta gogoratu posturia zilan izan bia bada bizkarra zuzen eukiteko jasarteko zilan lehenengo minutu honetan. Bestela jarri zeke bai zuen taloian gainean. Bizkarra luze, zorbaldak atzera, gura bozuen mobiu apurtxo bat zuen burua, lepua, fanbegisak izten. Eta lehenengo aurpegi hori relajau. Eta hartu bi hiru arnasketa, sudurretik hartu, sudurretik bota, pentsau barik zela arnastukoten, simplemente hartu eta bota. Eta hasiko gara, arnasketa kontziente horrekin, arnazia hartzen dozuenia, luzatu tronkua, eruan zuen zoru pelbikotik koronilara, botaten koronillatik zoru pelbikora, relajau, zorbaldak, mokorrak, berriz hartu luze, bota sudurretik. Bengoan kontau ingu, inhalazio eta exhalazioak zenbat irauten dozkuen, orduan hartu sudurretik eta fan kontaien. Bota sudurretik eta kontau. Eta poliki-poliki hasiko gara pentsaien gure ozeanuan arnasketa honetan, urakin konektaien hasiko gara, arnazia botaten, imaginau lurrunketan dozuela espilutxu hori, fan dosifikaien exhalazioa eta fan soinu suabetxo bat ataraten zuen eztarrilik. Forzau barikoa da, zerbait suabia eta konstantia, hartu, rekorrido dana jarraitu, koronillara eta botaten zentrau zuen eztarrixan eta ozeanuan zaratatxo hori, ura. Eta jarraitu. Agobia huiten botzu edo zehozer, agua zabalikin, agotik bota, lurrunketan, soinutxo hori ataraten, sentiu libre, gurozun moan praktikaiteko, poliki-poliki kultibaiten fango garen zerbait izango da. Enfokau zuen arnazketan, lagunketan dozku apurra de kontzentrazioakin konektaiten. Eta pentsago ozeanuan zarata horretan, ozeanuakin konektaiten, ozeanuan haunditasun horrekin, ura. Eta ura elementuak lagunketan dozt gainontzekuekin, bestiakin konektaiten. Pentsau ozeano haundi horretan, olatu bat zarela. Bakoitza izango ginen moan olatu bat, bere mugimendu propioekin, fluidez horrekin, adaptabilidade horrekin. Eta dano konektaien gara ozeano haundi horretan, bakoitza bere soinua ataraten, bakoitzak behana aportaien, gure bere zitasunakin, beste bi. Eta azkena, zuen olatuan soinu hori entzuten, eta solta uiai, hartu pare bat arnasketa natural, visualiza ozeano hori, egolik lasai, igual mobiuta dau.
eta poliki-poliki begixak zabaldu. Bale, kendu zuen manta, bloke, zila dakotzuena, bale? Eta, eruangu eskuak atzera, zabaldukot nere oinak, mokorran zabaleria baino zabaltxu hau. Bai, eskuak egongo dira, tipo, hola, apur bat atzera begira, sorbaldak behatzean. Bale? Eta inguna da, arnazia hartu eta exhalazioan bi belaunak alde batera, jaso kontrako aldeko ipur masaia, hartu erdira, bota beste aldera, hartu erdirutz bi belaunak, bota alde batera, bai, apurtxo bat mobiu hor, suabe-suabe. Da, mugimendu dana doiaz lehuntasun horretatik, bale? Ez dut gura ezer forzau. Itxi begixak eta ura. Uran adaptabilidadia, mugimendua, fluidez hori. Ozeano horretan gure olatutxo hori aportaiten. Vale. Da ez, tipo aurrerutza mobitea, zike gura berriz atzera etorri. Eta inguna da, lusatu apurtxo bat eskumako hankia, bai, aurreratxo ekarri, jarteko eskerreko horkatila tipo iztarran hasieran. Eta eskerreko hankaplanta hori ez, tipo ingote edo horkatila aktibau. Jarten, imaginau hankaplanta hori ez, apoioko zebila nun bai. Eta oin aldozue ajustau eskumako hankia, bai, izalike luzi hau edo gerturaketan. Karo, gero eta gertu hau nik igarriko gero eta geixau hemen eskerreko piramidalian, ez, mokorrian. Orduan, pentsaua bernun gurosuen gelditu eta hortik mobiuko naiz. Lurrian dauen hankiaki, hartu arnazia eta lurreko hanka hori ez, edo belauna mobiu lurrerutz, hankan kanpoko partia apoiaukot, hartu berdira, eta botaten ez, barrurutz, hankian barruko parte hori apoiaiten, ipurdixa jasoko da, hartu erdira, bota eskumarutz, igual eskerreko hankaplantiak ikuketan dau lurra, hartu erdira, eta bota beste aldera, azkena hartu erdira, bota eskuin, hartu erdira, eta bota esker. Oso ondo. Hartu erdira, eta desegin, eta igual ipurdixa berriz atzera. Bale, eta oin, eskerreko hanka hori luzatu, bai, lehenengo kokatu eskumako, hau nire izatexeko el 4, ez? Lau forma baten moan iten do nire eskumako hankiaz. Orduan, karo, hemen gerturaketan fango naiz eta gero beko hanki izango da mobiten doiana. Zenbat gerturatukot? Ba, bueno, apur bat ez, nire gorputzak esaten doztena, ez da uminik, bale, goia zor fluido. Orduan, bueno, ba, hartu hemen arnazia, eta botaten eskerrerutzaziko gara. Bai, hankian, eskerreko hankian, kanpoko kanto horrekin apoiaiten. Hartu berdira, eta bota eskumara. Hartu erdira, ez? Eta eskerreko hankia mobiten dut, eta karo, eskerrak eskumian mobiten dozt. Dauela hor, pegauta moan lauko forma hori iten. Hartu erdira, bota eskuin, vale. Eta hartu erdira, eta azkena eskerrera, vale. Eta hartu erdira, eta desegin. Vale. Eta fango gara lau hanketara kokaketa, vale? Hasiko naiz nire eskuakin apur bat posizioa mobiten bebai, hola eskuturrak beroketan doiaz, bebai. Orduan, bi belaunak mokorran azpixa, hanketako bi atzak aktibo, eskuturrak zorbaldan azpixa, bai, zorbaldan zabalera, eta hasiko naiz eskuak barrurutz mobiten. Vale, tipo jiraukot, atzamarrak bata bestiari
Begira, jarrikot pixua esku baten, bestian, bai, eta hasiko naiz jiraiten poliki-poliki, eskuak, imaginau 45 gradu, beste 45, aurrera begira egongo diala, eta gero kanporutz, beste 45, bai, gero fango dia tipo, fango naiz jiraiten, alik eta momentu baten atzamarrak nire belaunari begira gelditu arte. Eta hor, gelditu ingo naiz. Hartu hemen arnazia, eta exhalazioan eruangot sorbaldak pelbisa apurtxo bat atzera. Eta nire besaurretan igarri ingo seguramente. Hartu aurrerutz pixua, eta bota apurtxo bat atzerutz. Imaginau mugimendua pelbisetik datorrela oin, hartu pelbisa aurrerutza, orduan pixu geixo dator eskutara, bota atzerutz, bale, eta ja hasiko gara aldaketan, bale? Hartu eta sorbaldak eskuturran gainean, eta hasi jiraiten, kanporutz, atzamarrak aktibo, bale, ja? Eta pixua trasladaiten fango nintzen moan eskuan basetik atzamarretaraino bebai. Eta geldituko naiz aurrera begira dauzela. Eta de hecho gaur jolastuko tapurtxo bat eskua jirauta, zuen bihatz indizia, bai, izango da aurrera begira geldiketan dana, eta bi eskutan bihatz indize horreik egongo dira paralelo bata bestiari. Bai, eta bihatz potoluak aldo zuen separauen bihatz indize horretatik. Bale, orduan hor ja kieto geldi, eta horren pelbisa, zirkuluak. Itxi begixak, eta aber uiai arnazketia aldo zuen praktika hau hemen. Exhalazioan, ozeanuan zarata txori, bai zuen olatu txori aportaien, aldatu norantzia. Esaten dotzue sentiu libre agua zabalik iten. Bale, eta gelditu mugimendua pelbizana. Hasiko gara bizkarrezurra mobiten baina diagonalian, bale? Arnazi hartzen, doia pelbiza alde batera, bihotza bestera, arkeaukot bizkarrezurra, botaten borobildu erdira. Hartu beste aldera. Diagonalian arkeau. Bota borobildu erdira. Uiai hartu diagonalian. Bota erdira, hartu diagonalian, bota erdira, eta goin hartu diagonalian. Eta pentsau gure zuela exhalazio horretan, hasia infinituak marrasten, eta oina soltau ingot zela mobiu eta infinituak pelbisa mobiten, bihotza, burua, suabe. Eta aldatu norantzia, eta jare poliki-poliki bebai zuen gorputzari espresaien. Uran elementuakin konektauta bigarren txakra hori gure pelbiz inguruan, bebai gure kreatibidadiakin lotzen da, orduan itxi gorputzari sortzen mugimendu hori, burua hotik soltaien, zelain. Bale, eta geldiketan fan. Bale? Orduan, apoiauen peiniak, bai? Eta guazen momentu baten atzerutz. Apoiau ukonduak, eta soltau zuen eskuak apurtxo bat gorutz. Beko kisaia egin baixatzue apoiau lurrian. Arnaztu, embrioian posturan, eta poliki-poliki ekarri eskuak aurrera. Bale, orduan, eskuak dauz apoiauta lurrian eta zuen ipurtezurra taloian bebai. Orduan, ningún mugimendu bate mendik pentsa hau, bai, mugimendu azten dela zuen hor pelbizetik, hor iztarran arteko espazio horretatik, bale? Eta orduan hasiko naiz, eskuak mobiu barik, arnazia hartu pelbiza igo,
Aurrerutza eruan, lurrerutz. Sorbaldak atzera, zabaldu bularra, bota eta pelbisa atzera. Beko pixabe bai. Hartu aurrera. Pelbisa lurrerutz, bizkarrez urrarkeaien, bota borobilketan, pelbisa atzera. Itxibe gixak, eta fan zuen olatu propio hori marrazten. Aurrera eta atzera. Gura bozue ez, bebai, pelbisa alde baterutz. Erdixian bukatu, baina aurrera gurozuenean gura bozue alde batetik fan. Bota atzera. Beste bat geixa hau. Vale. Eta poliki-poliki urringo inhalazioen inkorporau 4 hanketara. Hanketako bihatzak berriz aktibo, eta eskuak seguramente pasito bat atzera. Bihatz indiziak aurrera begira. Luzatu ezkerreko hankia. Eta jaso, bale? Tengu zirkuluak belaunakin. Eta arnaztu bingu. Uiai. Aldatu norantzia. Pentsau gabitzela apurtxo bat mobilen, ez? Gure mokorran arteko pelbiseko energia hori. Bale, eta momentu baten guro nere hanka hori eskuan kanpotik aurrera ekartea. Bai? Eta oin berriz pelbisaki mugimenduak. Ja eskuari pixuak enduko xatei. Bale, apoioa dakot mazbien hanketan. Aldatu norantzia zirkuluana. Igual uiai arnazketia hor dau, bale? Vale. Oin jarriko eskumako eskua, esterian beste aldian, ezkerreko hankian linea horretan, eta zirkuluak bezuakin. Hemen beti izaten dut, pentsau zauzeia tipo ez piztinan, uretan edo itxasuan, mobilen suabe, ez? Como que esku horrek ura mobilen da, hau, direkzio baten eta bestian. Eta poliki-poliki esku hori sorbaldan azpira etorriko da. Eskuma bebai, ezkerreko hankia ekarrikot atzera, belauna horkatian azpira, eta eskumako hankia hasiko gara, bale? Orduan luzatu eskumako hankia, bai, gero jaso, eta hasi belaunakin zirkuluak marrazten. Pentsauzekei belaunian dakotz bela boligrafo hori, doiana ez, zirkulo hori iten. Eta horrek mobilen dotzue energia hori ez, zentrua, izango zen pelbisa. Aldatu norantzia, arnaztu, uiai, pentsau ozeano horretan, pentsau uran mugimendu horretan, konexio horretan olatu danana. Eta guazenero batera eskumako hanki, eskumako eskuan kanpotik. Bai, jirauzeke gura bozue 45 gradu. Eta oina eskutan eukiketik pixua pasauko tanketara, bai, apurtxo bat atzamar puntetan, eta pelbisakin zirkuluak. Izateko atsegina, bai, izalik ez zirkulo txikitsuak, haundixauak, gaur zure gorputzak eskaketan dotzuna, aldatu norantzia. Vale. Oin, pentsau, eskerreko eskuakin zingot linea bat eskumako hankatik, geldituko dala esterian beste aldian, más o menos, eta eskumako eskua ez, eta eskutik zentrua bihotza, mobiuko goiko partia, ura mobiken moan, beste aldera, itxi begixak, eta arnaztu, guruzuen moan mobiu besua, trokua. Vale, eta ja bagoiaz, eskumako eskua sorbalda azpira. Bai, eruangot eskerreko sorbaldan azpira.
belauna atzera, vale, lau hanka, eta oin zabaldukot nire belaunak esterian zabaleran, apoiaukot enpeiniak. Nire bihatz potoluak konektaukot, eta fango naiz balasanara, bai, mokorrakin atzerutz, apoiaukot bezaurriak, beko kisa, eta mobiuz suabe, pelbiza apurtxo bat alde batera eta bestera. Eta hartu hemen bi arnazketa sakon. Oso ondo. Orduan, oin ja gelditu mugimendua pelbizana, eta sentiu zuen eskuak ez, dabitzela hor konektaiten lurrerutz. Orduan, zapaldu ondo eskuakin imaginau, ez du begiraketan, baina imaginau, bihatz indize horreik apuntaiten aurrerutz. Zabaldu bihatz potoluak, zapaldu ondo atzamardanakin, eta jasobeko kisa. Pelbiza aurrerutz, belaunak itxikot, mokorran zabaleran, eta pasito bat atzerutz belaunakin. Vale, eta orduan zapalduko ondo eskuakin, eta nire pelbiza fango da gora. Soltaukot burua, eta hasiko naiz nire belaunak mobilen, nire mokorrak mobilen. Pentsau guro zuela zuen omoplatuan zona hori zabaldu, sorbalda eta lepuan artean dago espazioa, aurpegisa dako superlasai, eta nabil mobilen oin geixen bat mokorretatik hanketaraino. Hartu jai pare bat aldiz. Eta hasiko naiz hankakin oinez, eskutarutz, baina nire hankak fango dira zabalketan, esterian zabalerara. Bai. Eta fango naiz ez, ja hankak apoio ja eskutatik pixuak endu, oinak zabaldukot esterian zabaleran eta tipo kanporutz. Eta hasiko naiz pixua hanka batera, bestera, eta poliki nire bezaurriak iztarretara. Nire belaunak gurako daube tipo kanporutza begiratu. Eta hemendik hasiko naiz zutiketan, bai, mobilen apurtxo bat nire mokorra. Bai, pixua aldaketan, hanka batetik bestera. Bai, eta ja, bueno, zutik nabilenean jirauko nire oinak aurrera begira. Geldituko dira zabalik, esterian zabaleran. Mugimendua gelditukot, eskua gerrira, eta pelbizari zirkuluak. Fanzan aztian behien eben, itxi begixak. Eta arnaztu, ozeanua hor dau, ura, mugimendua, adaptabilidade hori, konektaiteko gaitasuna, aldatu norantzia. Bale, eta poliki mugimendu hori gelditu, soltau bezuak eta gerrixa mobiuku. Bale, orduan tronkoa alde batera eta bestera, relaja, aurpegisa, bezuak, lepua eta itxi eruaten, ez? Itxi urari, uran kualidade horrekin, zuen gorputza mobilen. Bale, poliki mugimendu hori gelditu. Bale, orduan zuen oinak itxi mokorran zabalerara. Sorbaldakin fango gara, zirkulo horrek marrazten. Arnaztu, aldatu norantzia. Bale, eta oin sorbalda bat atzera, gero bestia. Eta momentu baten ez, guru bi sorbalda geldiketia atzian eta behian. Heldu zuen ukonduak atzetik. Eta guazen poliki zirkulituak emutera lepuakin. Super suave.
Pentsau ez, ura, gure barruan bebe, ura da hau, nutriten dozkoena gure artikulazio danak, orduan gure dagoela, ia urak behor, suabe, hueko danetara aldatu norantzia. Vale, eta poliki gelditu, solta hau eskuak. Gelditu momentu bat begisak itxila. Sarei lurra eta zeruan arteko konexio hori. Eta imaginau ez, hartu aldo zuela ura, edo inkluso uretan zauzeia ez, apurtxo bat. Zela aldaketan dan ez, gure sensazioa uretan gauzenean, harina moguan ez, gara. Ordan imaginau ez, igual apur bat uretan zauzeia, lurretik despegau barik, arnaztu. Eta zabaldu begisak. Esteria aurrera goazen ez pagauz. Bai, eta hemendik hasiko gara baingu mandala namaskar, bai, mandala bat da, tipo, mandala namaskar da saluda al sol moan, baina gabitzela tipo esteriari bueltak emuten moan. Vale, así que este mugimendu lineal bat aurrera atzera, osea, fango gara danera. Orduan lehenengoan, fango naiz poliki, vale, bateko gaber ikasten. Orduan, hankak mokorran zabalera, tadasana, zorbaldak atzera, aurpegi lasai, eta arnazi hartzen goazen bi bezuak igoten, saietza gora, zabaldu bihotza, bezuak lateraletara doblau belaunak bota eta inklinau aurrerutz. Saluda al sol baten moan, hartu arnazia eskumako hankia atzera. Bale, eruan pelbiza aurrera eta atzera. Eta momentu baten, ezkerreko belauna orkatian gainean dauenean, apoiau eskumako belauna lurrian. Eskumako eskua zorbalda azpixan, atzamar puntak ezkerreko bezua aurrera. Hartu arnazia hemen eta botaten zabaldu atzerutz. Hartu eta etorri aurrera, jaso atzeko belauna eta goazen oinez eskumarutz. Vale? Doblau eskumako belauna, eskuak eskumako hankarutz. Eta jirau, esterian atzekaldera, ez? Eskumako hankan apoiauta eskerreko belauna lurrera. Hartu arnazia bi eskua gora. Eta botaten eskuak lurrera, atzeko belauna jaso, eskumako hankia atzera alderantzizko ubeta gongo zarei alrebez esterian, bale? Orduan lasai, entzun instrukzioak. Esku bisak ondo apoiau, itxi begisak. Pentsaguro zuela luzatu zuen tronkua, doblau belaunak, eta eruan zuen pelbiza bihotzetik urrin. Luzatu bihankak, taloia proiektau lurrerutz. Olatu bat ingu, bale? Doblau belaunak, arnazi hartzen borobildu bizkarrezurra etorri aurrerutz, eta botaten zabaldu bihotza atzera alderantzizko ube. Juntau zuen bihankak, ezkerreko hankiak ingoiaz, eta ingot berdin-berdina buelta iteko. Hartu arnazia ezkerreko hankia gorata atzera, botaten hankia bi eskuan arterutz, bale, eskumako atzamar puntetan apoiau, pelbiza kokatu aurrera eta atzera, eta apoiau eskumako belauna. Bale, lehengo berdina, ezkerreko bezua zorbaldan alturara. Hartu hemen arnazia, eta botaten zabaldu bezua atzera, zabaldu bihotza. Urrengo inhalazioan, basatozei bueltan, jaso eskumako belauna, eta oinez berriz eskumarutz. Jarraitu oinez eskumako hankaplantaraino. Eta gero jirau, esterian aurrera. Eskumako hankaplantia apoiauta, ezkerreko belauna lurrera. Hartu arnazia bi eskua gora. Eta botaten, pixudan aurreko hankara, atzeko hankia aurrerutz eta inklinau. Doblau belaunak eta arnazia hartzen goazen goraino, bezuan laguntziaz. Botaten esku bisak, bihotzan parera eta gorputzan ondora. Beste aldia, bale? A ber,
Hartu bi eskua gora. Zabaldu bihotza. Bota doblau belaunak, besuak zabaldu, inklinau aurrera, ipurte zurra gora. Oin ezkerreko hankia, bale? Hartu ezkerreko hanka hori atzera. Eta distantzia nahikoa gurot. Bai, askotan pasaixat igual oso junto nahuela. Gurot sentiu espazioa dakotela ezkerreko ingle horretan. Bale, eskumako belauna orkatian gainean eta ezkerreko belauna lurrera. Ezkerreko eskuan atzamar puntak zorbalda azpixan. Eskumako besua luzatu. Bale? Hartuko temen arnazia eta botate zabaldu ingot beso hori. Imagina urakin datorrela, ez? Hartu eta guazen jaso atzeko belauna. Eta banoia jiraiten, ez? Hankabisa paralelo momentu baten. Doblau ezkerreko belauna eta nator oinez ezkerrerutz. Gero jiraukot bi hankak, esterian atzera begira belauna apoiaukot. Hartu arnazia bi eskua gora. Bale, eta botaten eskuak lurrera eta alderantzizko ube. Gelditu arnazketatxo bat. Eta olatu bat. Doblau belaunak, hartu arnazia, bizkarrezurra borobilu, gero zabaldu bihotza, bota eta pelbisa atzera. Eta juntau bi hankak. Eta eskumako hankiak egin noia. Hartu eskumako hankia gora eta atzera. Eta berdin-berdin egingo, bale? Bota hankia bi eskuan artera. Mobiu pelbisa. Bai, lekua gurot topau. Apoia ondo aurreko hanka plantia, belauna orkatian gainean, apoia atzeko belauna. Ezkerreko eskua zorbalda azpixan, eskumako besua luze. Bale? Hartuko temen arnazia, eta ura mobiken moguan, zabalketan aldetara botaten jirau ingot. Arnazia hartzen mobiukot, urdana jasokot atzeko belauna, banoia oinez, zerdirutz, hanka planta bisa juntau, eta banoia ezkerreko hankarutz, eta gero jirau, esterian aurrera. Eta eskumako belauna apoiaukot. Bai? Eta hartu bi eskua gora. Eta botaten eskuak aurrera, atzeko hanki aurrera, tronku aurrera, eta inklinau, doblau belaunak hartu arnazia goraino, esku bisa juntau, eta bota eskuak bihotzan parera itxi begisak eta gelditu momentu bat. Zela gauz, mugimendu hau dana, mandala, namaskar. Pentsau dala mugimendu bat pila bat mobilen dauena bebain ere pelbisa. 360 graduko, ez? Mugimendu honek, bapurrat bebai ikendoz adaptabilidade horrekin konektaitea, ez? Mugimendu lineal horretatik urtetea eta aldaketarako gaitasun horrekin konektaitea. Kanbixua. Bajau eskua gorputzan ondora eta beste ronda bat ingu, bale? Venga. Orduan, esterian aurrian gauz, zorbaldak atzian, aurpegi lasai, arnazketa bat hartu. Igual uiai da, ez? Beste bat gehiago, praktikauku uiai saiatu ozeanuan zaratatxo hori ataraten. Zabaldu begisak, hartu arnazia bi eskua gora. Zabaldu bihotza, zorbaldak relajau, bota, zabaldu besuak eta inklinau aurrerutz pelbisa gurau gora fan. Eskumako hankia hartu atzera. Oingoan ez dut apoioko belauna. Vale, así que pelbisak impulsazio horreikin geke lekua topaiteko, baina geldituko nahi hemen alertako posturan eskumako atzamar puntak lurrian ezkerreko besua luzatukot. Tartukot hemen arnazia. Ta urro hori mobilen zabaldu ingot. Gero fango naiz, berrizura mobiu eta arnazia hartzen ez, eskumako hankaplantaraino. Eta gero jiraukot esterian atzeko partera hanka bisa jiraukot eta oin bai ezkerreko belauna apoia ingot. Hartu bi eskua gora. Epa. Eta botaten eskuak hankan aldetara eta hanki atzera alderantzizko ube. Olatu bat ingot, arnazia hartzen banoia aurrerutz, doblau belaunak eta botaten atzerutz. Juntaukot bi hankak,
Ezkerreko hankia esnoia, hartu ezkerra gora eta atzera. Bota hankia bi eskuan artera, bale? Pulsazio hori, imagina ez, hankia motz gelditu baxat, guazen bestiaz atzera. Eta banoia aurrera eta atzera. Eta geldituko naiz eskumako atzamar punta horreian, bai, nire aurreko belauna orkatian gainean, ezkerreko bezua sorbaldan alturara. Hartuko temen arnazia, eta zabaldu ingot beso hori bihotza atzerutz. Eta gero arnazia hartzen banatorrez hori mobiken, eta mobiken pixua eskumako hankaplantaraino. Eta girau ingot esterian aurrera, ezkerreko belauna lurrian, eta arnazia hartzen bi eskua gora. Eta botaten eskuak aurrerutz, atzeko hankia aurrerutz, eta tronkua hanketarutz. Doblau belaunak, arnazia hartu eta hori mobiken eskuak zeruraino, esku bisajuntau, bota eskuak bihotzan parera. Eta gorputzan ondora. Beste aldi azkena, bale? Hartu bi eskua gora. Bota inklinau aurrerutz. Oin ezkerra, hartu ezkerreko hanka hori atzera. Eta pelbisakinez, pare bat pulsazio. Ezkerreko atzamar puntak jare zuen sorbaldaz pixan, eskumako bezua luzatu. Eta hortik hartu arnazia. Eta zabaldu ura mobiu, bota. Hartu eta etorri ez, atzeko hankaraino. Eta gero girau. Apoiau atzeko belauna. Hartu bi eskua gora. Bota eskuak lurrera, jaso atzeko belauna eta alderantzizko ube. Eta olatutxo bat. Hartu aurrerutz, doblau belaunak eta bota alderantzizko ube. Juntau bi hankak. Oazen eskumako hankiaz, hartu eskuma gora eta atzera. Bota hankia bi eskuan artera. Bale, atzeko belauna apoio barik, pulsazio horreik. Lekua topaitea guru, ez? Urak topaiten dauen moguan. Orduan ezkerreko eskua atzamar puntak sorbaldaz pixan, eskumako bezua luze. Hartu hemen arnazia eta lehenengo zabaldu mobi urrori. Eta hoin guazen, ez? Urrori mobilen moguan hartu eta guazen ezkerreko hankaraino doblau belauna. Eta girau, esteria aurrera, apoiau belauna. Hartu bi eskua gora. Eta botaten eskuak aurrera, atzeko hankia aurrera, tronkua aurrera. Inklinau, doblau belaunak, hartu guazen goraino. Eta botaten eskuak bihotzan parera, itxi begixak. Eta zutik begiratu zela gauzen. Konektau zuen arnaziakin, ura, ozeanua, bizualizau zuek, ozeano horretako olatu partikular berezi eta bakar moan. Relaja aurpegisa. Bajau eskua gorputzan ondora, zabaldu begixak, zabaldu oinak esterian zabaleran. Bai, oinak apurtxo bat girau. Eta guazen ez, berriz lehengo moan, pixu hori aldaketan. Eta lehen zutik jui naiz, oin, gurot haiten fan. Bale, orduan, gura oso zabaldu separo goixau hankak. Bai, pixua alde batera, bestera, eta banoia ez, bajaiten, pelbisa, apoio bezaurriak. Bale, eta momentu baten mugimendu hori gelditu ingo. Gelditu ingo naiz, jazarria, eta ja eskuak apoiaukot, eta fango gara ez, poliki, hankak itxi, eta jazartea gurot. Bale, así que jazarri, hasieran jarri garen moan. Hau da, ez, postura hori geukaguna eskuak atzian, oinak
mokorran zabaleria baino zabalo. Eta gurotik postura bat, baina nahiko suabia, de hecho ez da yin jogakoa hola nahiko pasibo mokorrantzat, bale? Orduan, hasiko naiz adibidez eskerrerutz doblaiten. Eta orduan hasiko naiz apur bat fijaiten lineak mokorra belauna orkatia. Bale? Beste aldera. Eta oin ingot, gustauko izaten iteak bi linea 80 gradukoak. Orduan, ingot. Ezkerreko mokorretik belaunera, eta nere taloia jarrekot belaunakin alineauta. Bai, así que aurreko hankan, geldituko xat 80 gradu. Eta atzekoan ingot berdina, ekarrekot eskumako belauna, mokorran kina lineauta, eta orduan ere taloia edo orkatia, bebai belaunan linean. Más o menos. Vale? 80 eta 80. Bai? Eta orduan fango naiz, jasartera eskerreko eskutatik urtengo naiz, eta simplemente ingot nire tronkoa eskerreko belaunerutz gerturatu. Bai, igual bat aurrera, bestela hemen eskuakin. Orduan dakot eskerreko hankan tipo kanto externua poieuta eta eskumako hankan kanto internua. Burua soltau, eta hartukot 4-5 arnasketa lasai-lasai. Ja uiai soltau geke, baina bai gustauko esaten nire arnasketak lusaketia eta izatea tipo ez dosifikauta, ez izatea de golpe hartzen dutela eta de golpe bota, como noia super poliki hartzen eta super poliki botaten. Vale. Eta poliki etorri eskuakin gora. Ba, igual zen eskuak inatzera, eta nire bianka plantaka apoiokot. Eta noia beste aldera. Eta orduan ez, fango naiz berriz, linea horreik. Bai, ja bi. Eskumako mokorretik belaunera. Eskumako belaunetik orkatillera, eta nire eskumako hankaplantian kanto externo hori apoieuta. Oin, eskerreko mokorretik belaunera. Linea bat, belaunetik orkatillera. Osa, que ez dako tipo oina barrura hau. Dako tipo ez bi linea horrek. Eta eskerreko hankaplantan kanto internua apoiauta. Vale? Eta orduan, poliki jiraiten naiz nire eskumako hankara, eta banoia, ez? Eskuakin apoiau, eta ingo neben moduan nire tronko hori gerturatu iztarrera, belaunera, aurpegisa dakot lasai, burua bebai, eta hartukot 3-4 arnasketa, pentsau ez ur hori, energia hori, arnasketako oxigeno hori, aieken dela pelbiseraino, eskumako mokorrera, eskerrian bebai, hartu beste bi arnasketa. Eta poliki inkorporau. Eta juntau bi hankaplantak, belaunak zabalik. Ekarri ipurmasaiak apurtxoa separau eta ipurtezurretan apoiau. Bai, hasi distantzia haundixakin, eta loitatik pelbisera, de tal manera que zuen tronkua dau luze. Bai. Gurot espazioa, de hecho. Bueno, apoiau eskuak, hemen gure bernatan edo, eta hartu arnazia bihotza zabaldu eta proiektoku bihotza gure oinetarutz. Bai, eskuak aldia fan aurrera, relajaukot burua, bizkarrezura borobilketan itxikot, eta 5 arnazketa kontaukot, arnazketa horreik luze, lasai, dosifikaiten. Eta inleket olako ozeanuan zaratatxo, baina txikitxo bat.
Gura bozue uiai, baina intensidade baten super lasaixa. Beste bi arnazketa. Eta poliki-poliki lagundu eskuakin inkorporatzen. Itxi begisa, itxi belaunak barkatu. Eta etzingo gara gora begira, bale? Belaunak lauta, mokorran zabaleran, eta goazenak ordailera hasierako lauko forma hori, bai? Ordan hasiko naiz eskumako orkatia jarten ezkerreko iztarran hasieran, bai, marraztukot lau hori, eta nire belaunak gurako dau beti bularretik urrinju. Bai, ezike gura bozue hasiera baten jarri eskumako eskua, belaunari esateko tipo ez etorri. Bai, hor, dako topetxo bat. Eta banator, ez, ezkerreko hankaplantia separau, eta ezkerreko iztarra dator nereana, eta baina ez dut itxiko belauna hau jausten, ez? Beti gurako tipo eskumakoa alik eta aurrinen mantendu, osake aksino badakot, eskumako mokorra zabalketan moan. Ekarri aldotoen bi eskuak iztarran atzera, sorbaldak aldoten atzeren, eta exhalazioan ingotena da tipo, ez, saiatu ezkerreko iztarra bularrerutz gerturaketan. Aktiba apurtxo bat zuen eskumako orkatia, ez? Ingo zeimoan zuen eskumako hankaplanta hori guztiz tipo zabaldu, ongo zan moan apoiauta, ez? Kanpoko barruko parte dana, nun baiten. Bota lasai. Pentsau bai ez, gabitzela apurtxo bat soltaiten, tentzinua pelbizian, mokorretan. Eta ez dakit esan duten, baina ura eta mokorra gure gorputz emozionalakin konektaiten dira. Así que soltau edo zein tentzino emozional bai. Bueno, soltau ezkerreko iztar hori eta apoiau ezkerreko hankaplantia lurrian. Zabaldu bibezuak. Bai, eta ingotena da, lehenengo, fango naiz jiraiten ere ezkerreko ez, lurrian dauena, tipo ezkerrerutz. Bai, eta geldituko da, más o menos nire ezkerreko kanto hori apoiauta, baina ni gurut eskumako hankaplanta dana lurrera aiau, así que igual ez, jira hobiako naiz geixau gerritik. Eta eskumako hankaplantia dakotenien lurrian apoiauta nire belauna gurako dau apuntau tetxorutz. Eta hor geldiketan naiz bi hiru arnazketa, ziken abiliten aksino bat, bai, eskumako belauna gura dau, ez da jausten lurrera momentuz. Hartu holako arnazketa sakon batez eta guazen tipo soltaikera tentzinoa. Eta oin ja itxi eskumako belaunari jausten, ez? Eta inkluso gainera, kokatu oin hori de tal manera, que zauzei gustora gura bozue bi belaunak apur bat bularrerutz gerturatu, eta geldiketan eiz torzino baten pasibo. Bai, así que ja ez dako taksinorik, burua jirau aldot, ez? Belaunan kontrako aldera edo gora begira eukikot. Eta hartukot beste pare bat arnazketa. Eta poliki-poliki etorreko naiz zer dira, bi belaunak bularrera eta bezarkatu ingo naiz. Eta masajito, bizkarrezurrian, lumbarrian. Baina beste aldia falta, xat? Vale, así que boinak zabaldu, eskumako hankaplantia apoia, ezkerreko orkatila bebai, zabaldu, ezkerreko belauna. Vale, ekarri ezkerreko eskumako iztarra. Bezarkatu, sorbaldak kokatu, eta hiru lau arnazketa hemen lauko forma horrekin. Urakin konektau.
Pentsau zuen gorputzan 60% ura dala. Eta gurula hidratau beba, gure artikulazioak eta oxigenuak be lagundu egiten dago. Así que arnaztu sakon. Solta hau iztarra, apoia hau eskumako hankaplantia, zabaldu bezuak. Eta guazen ez, jiraitera eskumako belaun hori lurrerutz, eskumarutz. Bai, ezkerreko hankaplantia lurrera jau arte. Ezkerreko belauna etxora begira, nire burua gora begira edo ezkerrerutz jiraiten dut. Eta 2-3 arnazketa hemen akzioakot ezkerreko hankan, bai, eusten, belauna goixan, ere mokorreko ez, akzio bada. Arnaztu sakon. Beti bota aldozu agotin, naiz eta poliki gure praktikan arnazia sudurrera gurun, ez? Bideratu, inhalazio eta exhalazioak. Eta gero itxi ezkerreko belaun hori, ez? Hanka bat bestian gainean, belaunak igual. Besarkadatxo hori. Masajito. Eta ja sartzen gara gure azkenengo posturan, Shavasana. Vale, así que fango gara etzinten, hankak luze, esterian zabaleran, pixu da naizten kanporutz. Sorbaldan pixua belurrerutz, bezuak sorbaldan zabaleria baino zabaltxu hau. Aurpegisa relajau. Eta guazen ez, gorputz danan pixua, esteria utzizten. Eta irakurriko zuet, bale? Apur bat urakin konektaileko bebai Shavasanan. Visualiza agua corriente a tu alrededor. No importa si está en calma o embravecida. Deja que tu mente escoja por sí misma desvelando su estado de ánimo. En el transcurso de la visualización, permite que vaya cambiando de forma, incluso de color. Siente cómo ese agua fluye y cómo entra por el vientre, la cabeza y los pies. Estos serán los canales por los que el agua fluirá desde el interior hasta el exterior. El agua limpia, el agua permite y deja fluir, limpia y repara. Tampoco puede detenerse, solo se puede encauzar. Pura energía para canalizar.
Eta poliki, hasi mobilen hanketako bihatzak, eskutako atzamarrak, burua, suabe. Hartu arnazia sakon, eta fan iratzarten era fluido horretan zuen gorputz fisiko dana. Eta saiatu begisak itxila mantendu eta poliki bueltaien hasierako jasarriako posturara. Eta jasarri ipurtezurretan bizkarra zuzen, zorbaldak lasai aurpegisa guztiz relajauta. Fijau zela dauen zuen arnazia, fijau zela zauzen, zela sentitezaren, bai fizikoki, bai mentalki, emozionalki. Eta atentzioa eskutara eruan, soltau eskuak dausen lekutik, ez? Eta ura mobiuko zobein moan hartu arnazia bi eskuak zerura. Juntau bi eskuak, bota eskuak bihotzan parera, eta berriz bueltau iztarretarutz, eta beste behin gehiago ingu, hartu bi eskua gora. Juntau, eta bota eskuak bihotzan parera gelditu hor. Okotza bularrera, eskertu, apreziau, balorau, hartu duzuen denbora honeatik. Eta inklinau poliki aurrerutz, eskerrik asko, namaste. Eta poliki inkorporau. Zabaldu begisak. Bueno, eskerrik asko, nirekin praktikaiteatik. Eta, bueno, edozein galdera, duda, edo komentarixo dakotzuela, beti datzizekei bai, ez? Klaseko, gero egoz, komentarixotan. Eta, edo bestela idatzizekei guri bai. Bueno, ondo bukatu atzaldia, eta hurrengora arte. Agur.